EAJ-PNVk irabazi ditu abstentzio handia eta segurtasun neurri bereziak ezaugarritzat izan dituzten Eusko Legebiltzarreko hauteskundeak. Alderdi jeltzaleak 359.429 boto eskuratu ditu, duela 4 urte baino ia 59.000 gutxiago, baina 31 eserleku izango ditu parlamentuan 2016an baino 3 gehiago. Bigarren indarra eta igoera handiena izan duena EH Bildu izan da. Maialen Iriarte hautagaitzat aurkeztu duen koalizioak 258.688 boto lortu ditu 2016an baino 24.000 gehiago eta 22 eserleku izango ditu legebiltzarrean, orain arte baino 4 gehiago. PSEek 121.869 boto eskuratu zituen eta hirugarren indarra izango da 10 eserlekurekin, aurreko legegintzaldian baino bat gehiago. Txanponaren bestaldean daude Elkarrekin Podemos eta PP Ciudadanos koalizioa. Moreek boto andana galdu dute eta 11 eserleku izatetik 6 izatera pasatuko dira. Eskuindarren koalizioak ere beherakada nabarmena izan du eta Iturgaizenek 5 jarleku baino ez dituzte eskuratu, 2016an baino 4 gutxiago. Aipatzekoa da baita lehen aldiz ultraeskuinak eserleku bat izango duela Eusko Legebiltzarrean. Vox alderdiak ordezkari bat lortu baitu Arabatik. Abstentzioak errekorrak hautsi ditu eta 47%koa izan da autonomia erkidegoan. Busturialdera etorrita ere abstentzioak nabarmen egin du gora, hain zuzen ere parte hartze datua ezagutu den txikiena da 1994 geroztik. Abstentzioa 47,7%koa izan da eskualdean. 20 herrietatik 16tan EAJ-PNV izan da garailea, 11.416 boto zenbatuta. Ajangizen, ean musikan eta nabarnizen ordea, EH Bildu izan da bozkatuena eta koalizioak orotara 8.253 boto eskuratu ditu. 2016ko datuekin alderatuz gero, jeltzaleek 1.263 boto gutxiago lortu dituzte eskualdean eta independentistek 219 gehiago. Elkarrekin Podemos izan da hirugarren indarra eskualdean 871 bozkarekin, PSE Euskadiko Ezkerrak 851 boto eskuratu ditu, 273 PP Ciudadanos koalizioak eta 166 Ekuo Berdeak alderdiak.